eta ongi etorriak urre eta lur gaurkoan lehenbiziko atalean, miren meoki izanen dugu gurean, bera bastango udalako ondakin teknikarea dugu eta zenbait berri ekarriko dizkigu istantean, ondotik miren meokirekin egon eta maiur aldera joan eta antxon etxe berriarekin solastuko gara, bera ferratzaia dugu aspalditxotik eta bera nola aritzen den lanean azalduko digu, bereziki ba zerra nahitzeko ba, tresneria hobetu du, tresneria berri bat du, eta berak komentatuko digu ze berrikuntzak dituen tresneri honek, eta azkenik saioari amaiera emateko, azpiluko eta aldera joanen gara, eta bastango eiza eta arrantza elkartaren egoitzan, Oier jantzirekin solastuko gara eta berak ere, ba, bueno, arrantzaren inguruan eta zenbait berri baditua ipatzeko eta zertan dabiltzan kontatuko digu. Saioaren hasieran esan bezala, gaurkoan lehenbiziko atalean, miren mehoki dut nire alboan, bera bastango dalako ondakin teknikaria dugu, eta beti ere berarekin elkartzen garen bakoitzean, ba, zenbait gai aipatzeko izaten ditu, eta gaurkoan ere ba, horrela izanen da ez, miren, bueno, zer moduz ja udan ja sartuak, eta bueno, beti ere udan beste modu bat ikusten da, baina beti ere bada lana ez. Bai, bai, bueno, udan ez du iduri onik sartu garenik, azken egunoketan igual bai, baina... Bai, udan herrietako bestak eta eta beti izaten da zabor gehiago sortzen dugu, turismo gehiago baita ere eta eta lanak hor segitzen du bai. Hori da, eh bueno, ondaki, teknikari bezala, ba eguneroko lana hor dago, ez duzu deskantsatzen eta beti ere sasoian sasoiko gai bereziak izaten dira eta asteko ba bueno ez e, badakigu ba unitz izaten dutela eta beroa pasatzen dute eta ondorioz bueno hartzaileak edo baserritarrak ardile hori mozten dute eta horrei ere irtenbide bat eman bertzi bez Bai, oi da. Hauek ere berorako prestatzen eta mozketak orai eginak gehienak eginak dituzte edo egiten nahi dire eta horrekin badugu arazo bat ardilea kudeatu behar da eta eta ganden urtean hasi nen ja pizket kudeaketa hontan sartzen, ba, hartzaina arrazo horrekin tori zirelako. E, ganden urtean ala nola salbatu ginuen, eta urten udalak erabaki du baitere ba, bere gain hartzia zerbitzu hau, eta zerbitzua joan den urtean bezala ematea. Orduan, bueno, ginuen epe bat, e, interesa zuen izena emateko, eta behin zerrenda hartuta, ba, orain jasiko gara ebilbideak e antolatzen. Erran emezortzi mila bat ardi nilia bilduko dugule aurten, berroi eta mazazpi bat tona denetara, eta amar bidai inendire e, bastantik hartaxon ara ganentugu ardile lehoie kompostatzera, kompost planta batera. Hor bueno, e, orai uztailan hasiko gara bilketakin, bortzirita malerrekakin batera inendugu, eta ustalia eta iraila biztartian haituko gara bilketa horiek egiten. Orduan, bueno, izena eman dutenei, deituko diegu, e, bizpairu egun lehenago, deituko ditugu banamanan, eta bizatuko diegu beren ardiliak non eta noiz utzi beharritu Bai, hori da, eh, gaur egunean bazuk ongesan bezala ez, konpost eh, kompost egiten da, ardi horrekin, garai batean, bueno, erabilpen gehiago ematen zitzaion, ez, baina gaur egunean ezin daiteke ez. Bai, hori da, Garai batean irtera bazuen eta hartzaina gainera heldu ziren erranez, biltzen zieten eta gainera ordaintzen ja, zieten horrengatik. Ja. Orduen, e, bueno, orai ez dute gehiegi ulertzen, ez dute ulertzen zergatik beraiek ekarri behar dakuten nonbaitera, kasu batzuetan ere aipatu izan da igual zerbait ordaindu beharko luketela eta eta makao, aldaketa hori ez da da, berez e, beraiei hartzainei dagokie kudeaketa hau eta eta ez badago merkatuik, ba, batzutan ordaintzen merkatu dagunean ordaintzen datzute eta ez dagoenean ba zuri ordaintzia tokatzen zaizu. Ege da hori randuten bezala aurten baztan gudalak erabaki duela bere gain hartuko duela kostu hoi eta momentuz aurten hola eginen den duen urtean kusiko dugu dai. zertan gelditzen den, bai ba, zerbitzu bikaina, beharrezkoa, eta gaia aldatu azpixka bat, ba, bueno, badakegu, e, aspalditxotik borradore batekin ibilizaretela ez, ondakinen inguruko lege bat ateratzeko, eta borradore hori, baia lege bihurtu da, eta ja, badira hor baldintza zorroz batzuk ez. Bai, bueno, aurte, e, aste honetan onartu da, bueno, onartu da ez, e, joan den zazpian onartu zen parlamentuan, baina aste honetan eginda aurkezpen ofiziala, ja, eta badugu Nafarroako ondakinen legea, badugu gure legea. Eta lege hau erraten aldugu aintzindaria dela estatu mailan, bai. E, hartzen diren neurrietako batzuk, ba gaurdaino inorrez da hoietara, hoiek pauso hoiek ematera ausartu, beharrezkoak direla denek ikusten ditugu, baina badakizue hor, bueno, traba politikoak normalean izaten direla eta eta ez da erresa izaten bueno, ba, Nafarroan ja badugu gure legea eta datorren uztaile hontatik aitzin ja neurri batzuk e, martxan sartuko dire. Lege honen helburue da gehien bat e, ondakinen kudeak eta hobetzia eta batez ere sortzen dugun ondakin kantitatea murriztia edo prebentzioan egiten du e, baduen foke konkretua hor. Ordu, hortarako hartzen dire neurri desberdinek, eta, bueno, labur bilduz eta tokatuko zaizkigu, zuzenean tokatuko zaizkigunen artean baipatzen aldugu, alde batetik e, kanon bat izanen dugula, hemen dikaitzin, hau da, desinzentibatuko dire gaizki daudenekin zak, eta inzentibatuko dire ongi daudenak. Orden kanon bat izanen dugu, zabortegira botatzen dugun e, zaborrarengatik. zaborraren gatik. Hau da, gaizki egiteak eta zaborra zabortegira bideratzeak, kostu, kostu bat izanen du, bai, penalizazio bat izanen du. Orduen, hau ja uztailaren batean indarrean sartuko da eta progresiboa izanen da kanon hau. Lehenbiziko urte hontan ez dugu hau nitz ordainduko, pixka adaptazio prozesu bat izanen dugu. Orden gaur egun baztanen sortzen dugun errefusa edo zabortegira botatzen dugun kantidadea kontutan hartuz, aurten e, tokatuko zaigu 5.000 bat euro ordaintzia, kanon bezala, estra bezala, nahi dut heldu den urtean, e, gero, hogei mila euro estra izanen ziren, ordaindu beharrekoa, eta e, bi mila berrogei mila euro. Orduen, honek nahi du, e, gaztu estra horiek saiesteko, ba, irten bideak bilatu hartugula eta birtzik lapen baia aldatu, e, igo behar dugula. Hoi da, e, neurrietako bat, gero bertzen neurri bat da, e, plastikozko poltsekin eta sartzen da, baita ere legea, e, datorren uztailean batetik aitzin debekatua egonen da plastikozko bolsak doain ematea, establezimentuetan, komertziotan, e, kobratu din beharko da plastikozko bolsen gatik, eta e, hau ere izango da progresiua, 2000 eta hogeirako, e, erabat debekatuak egonen dira, ez, kobratu zaiz eta ezingo ez dira plastikozko bolsak, ezingo ez zingo dira banatu. E, pixket plastikoak gure gizartean gaur egun duen eragina ikusita eta dugun problematika ikusita bartu diren neurri hauek eta berdin e, basera plastikozko basera erabilera bakarreko gauzekin, ez? Bai, buz, e, plater e, baso plastikozko basuak e, kafe kapsulak eta gisa hortakoak monodosiak edo direnak ere debekatuko dire. Orduan, bueno, legea beharrezkoa, zorrotza, gau, gauzak, legeak zorrotzez badireiten, ba, jendea pixua lasai hartzen du, eta ipatu zuez, penalizazioak izango direla, orten ba, bastanen kasuan adibide bezala, ba, izango zira, zirela bos mila bat euro, eta horrela joan ezkero, ba, gauza ez bat zuzen zen, ba, geroz eta gehiago. E, ez dakit, penalizazio hori, asira batean, e, bastan gudalak bere gain hartzen duen, denborarekin biztan legoari tokatzea altzaioen ez, azkenean norberan sakela ez badute ikutzen, jendea lasaiago ibiltzen da, e, bueno, argitzeko pixo bat, ez, Zaz, e, orain ordaintzen dugunaguk askotan ba urtean e, zati batean edo izaten da pixko bat mankomunitatean zerbitzua da ordaintzen duguna, ez? E horrek ez du zerikusirik ikusirik gauza bada zerbitzua eta beste gauza bada ba solasten ari garen, ba, bueno, beste penalizazioak, ez? Bai, desberdina da. Gu gaur egun herritarrok pagatzen dugune da e, ondakinen tasa bat eta tasa horrekin ordaintzen dugu zukerran duzun bezala, eh ondakinen bilketa dokudeak eta zerbitzu guztia eta hoi kalkulatzen da, prezio kalkulatzen da, eta e, sujeto pasiboen edo tasa ordaintzen dutenen artean banatzen da, torren arabera kalkulatzen dire tasak. Hau izango zen, kanon estra bat. Ez da tasa bat, da kanon bat, eta eramaten dugun tonelada bako txiko hor beharko genuke. Orden, Nafar gobernuak, baztango udalarik kobratuko dio e, kanon horrek suposatzen duena eta logikoena izanen zen, baztango udalak, erritarren artean, kao logikoena izanen zen, gaizki egiten duenak partikularki ordaintzea. Bino gaur egun ditugu, dugun bilketa sistemarekin eta dugun kudeaketa sistemarekin hau ezin ezkoa da, banan banakako e, pago por generazion deitzen den hori egitea. Orden e, baztandar guzien artean, zatitu barko genuke e, kostu hau. Orduen, denen esku dago, denek egin beharko dugu ongi, ba, emaitza honak izen eta gutxia gorda izateko. Eta gero dut aipatu, baina neurrien, hartuko diren neurrien artian eta arras importantia ere, e, e, derrigorrezkoa izanen da, e, organikaren bereisketa. Organika bereis biltzea derrigortzen du baita ere lege honek. Orden, hor da indarra jarri behar dugun, azken hilabete hauetan erraten ari garen bezala, organikan sartu behar gara, buru belarri, eta, eta hola lortzen alko ditugu emaitza honak, eta errefusa kantidade hori murriztea. Bai. Azkenean, bueno, erritarrok dana eskura du gauza egiteko ez, ez dela gauza bat e, esaten du bezala zientzia fikzion. Ez ez, da eskura ditugu baliabide guztiak eta inbarden hori egitea, ba, garreza da. Eta, bueno, haber aplikatzen garen, eta azkenean, ba, bueno, eredu garen, bai, bastanetik asita eta Nafarro osora zabaldua bueno, miren, ez dakit zozer garatzen zegun aipatzeko edo, bueno, gaurkoan garrantzitsuen hori zen, ez? Bai, hoi da, etorriko gara, poliki poliki etorriko dira gauz berriek, eta baina pixket, bai, e, jakinean gainean egoteko, hau orai heldude de, eta indarrean sartuko da, eta joanen gara, pixkanaka informatzen. Ba, oso ba, mila esker, eta bueno, gu da ona pasa, beste bat arte. Ba, leskar ez aio. Bigarren atal honetan amaiurrera etorri gara eta nirekin Antxon Etxeberria dugu, bera horpegi ezaguna askorentzat, bera ferratzaia dugu eta bueno, Etxe baserri gui askotan ibilia eta bueno, Antxon ja urte kuadria batez ferratzaile lanetan zabiltzela, ez? Bai, urtean ja 24 urte. Bai. 24 urte hasik, bai. Apirilan 24 urte. Bai, eta ezakite nola nolatan hasi zinen ofizio honetan. Bueno, kasualidadez, etxean beharra ginen, eta norbait ere bilatzen ginen, harpatu ginen bat, eta gero kasualez ikusinen bat zela e, ikastaro bat egiteko orduko ikitegen bidez, apuntatu nuen, eta bueno, orain arte. Eta bueno, e, garaiak aldatu dire ez, hasiera batean orain dela hogeita lagurtetik e, momentu arte, ba, sektore bera aldatu dasko ez? Aunitza, haunitza, jendea haunitza gutzi e, orduko hemen e, errantazena esplotazioen txiki haunitza bat orain hau desagartu desagertu direnak, e, ez nian batez ere, ez nian hemen ikera garriko golpea indik gila lehen amai horren ikuste eta oita gehiago baginela, baginela, nahi barnean. Ez netik bizikinenak eta orain uste, kuadrak bezala iru kuadra ditu amai Eta, bueno, jenteak esango du ferratzaia, baina zer da ferratzailea? Bueno, ferratzaileak e, ferratzaia lehen guak zituken, gu esan dezagun bertze teknika batzuk aigaituk, haiek ferratzaileak zituen ferra jartzen dut zelakot. Gu ferra ikiz jartzen, orduan gu betzakit zer garen ere. <laughs> podologoak edo, edo, bueno, bai, podologoak edo deskaskadoreak. Bai. E, azken emono, e, aziendak asko sufritzen du ez, oinetatik, kaskotatik, eta hori, beraien osasuna denez ere, ba, zain diroiek ere ez. Bai, lehen, lehen beti behiek kanpoan ibiltzen zituen haunitz, orain ja esneko gutitzen esneko beia ja barnean barnean duk kieto urte guztia barnean zeok eta aragikoa ez aragikoa ara bueno lengo bisu bezala saitzen dik baina bueno bai esneko tan aldatu du urteotan bai e, zure kasuan e, ze ferrak edo kaskuk modlatze dituzu espezializatu za, za, zaudea azien da mota batean edo erdi ta erdi bai erdi ta erdi bai bai Erdita, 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 erdita. <laughs> erdita, erdi ta erdi, zer da erdi erdi? Erdi erdi, erdi esnekoa, erdi Bai, bai, bueno, beti ere behien, behien sektorean, ez? Bai, beia bakarri, bai, beia bakarri. Eta, bueno, e, askotan ikusi izan du zaitu bide baztertik, pasatzen zure remolkiarekin, eta badirudi e, teknologi berria ere zuregana iritsi dela, eta hemen e, tramankulu erra ekarri duzu teknologiaz betea, eta hortan ere aurreatu behar da ez, lan erreztu behar da ez. Bai, batez ere, bueno, beti aspalditik burutan neukekeen, baina azkenean, bueno, hain dela urte eta erdi edo bizkarreko arazo handiak izan egiten. Bai, ni ingreso luze bat ospitalean eta historia bi bizkarragatik eta ja orduan, bueno, erabaki hartu nian. Ez zerbait egin bar nuela, datu barrola nere lan sistema eta, bueno, azkenean burutu diago eta bueno, orain hau tra diago hemen. Eta bueno, honekin, bueno, lana erreistu erreistu aunitz erreistenduko. E hori da, eh? bueno, oso kompletoa da, ez? E, bueno, azalduko diguzu pixoa nola funtzionatzen duen, baina lehengo tresnak zertzun gego, e, bizkarra makurtu barra ze abaintaiak dira bat ipatorein? Ba, bueno, hau dena, dena, hidraulikoa duk, dena mandokin da, lehen dena eskuz egin martzuken, e, bai hankak goratu, bensoak goratu, e, den dena eskuz, eskuz, eskuzko teknika azkala azazkala azkala zik azazkala bai makinakin baina honek egiten duena duk eta dena dena egiten duk e, bueno hidraulikoekin automatiko erran da bai zu bakarre bueno palanka batzuk edo pulsadore batzuk ikutu eta deus esfortzurik egin gabe bakarreka egin du bai eta gero e, bueno posturak ere askoz naturalagoak askorrixago ja honekin ja zutik lanean, besteekin beti makurtuta izan bernean Eta bai, eta gero esfortzuk ez du batera. Esfortzuk ez da batera. oso erreixa da, oso simplea. Lan haunekin egite oso erreixa da. Eta, e. bueno, azkenean, bueno, aliatu du. Eta e, aspaldi burutan euken gauzetzuken, eta, bueno, aliatu du azkenean. Bai, eh, zu, aragizko behiak zein esneko behiakin lan iten duzula. Ez dakit, noraino zabaltzen zara, ze, ze zonaldetan ibiltzen zara lanean? Bueno, hemen bastan malerreka bortziri, eta gero e, iparraldean urruñatik e, dona paleraino, baina hemen inguruan, e, e, urrunen urrunen ordu tala orden bide. Bai. bai. Eta ez dakite urtean zehar e, izaten da sasoi batzuk langeigu izaten dena edo banatzen da desiente? E, esnekuetan errandezagun nahiko lineala da, urte guzien errandezagun berdin zu beti barnean daudelako, berdi, berdin zu Aldatzen duk gana e, haragikoan, aragikoan, bai, e, kanporatra bardirenean, denbora uniz baditek barnean, Orduan bate e, udaberrie udaberria duk e, bere garai garai fuerte na bai. Bai. Eta bueno, ja hemen e, ikusten dugu bueno, eh lenbizko gauza martxan jartzeko e, argindarra behar dela, ez? Bai, hori bai. Hori hori lenbizko gauza. Bai. Eta bueno, behin pixu ja argindarra martxan dago, pixu bat joan eh kuadro bat ja aur ikusten dugu, ez? Kuadro elektriko bat badu. Bai, eh Gero, normalean orain arte egin diren agia denak dituk e, irureuntea laro gehiakoak. Nik hori nien e, nahi nuena berrauntea Eta egin hau, tres iruinen egin ditek, hankak, hankakoek. E, ankak, e bera oso lan laguna du, eta nik esan joken e, nik nire partikularki hemen behar nuela e, berrauntea Eta, bueno, esan dizkian, orduan, arazoak bat zidela berreuntagoiekoekin, indereskaz zutela, baina karri hartu zela bertze motor batzuek probatzeko, baina lehenik ibertu egin probatu eta Inglaterrara bializia uste eta amar. Eta gero egin entzutela nerea, haiek ongi gaten baziren. ziren, eta bueno, haiekin ongi gantzen historioa, eta orain hau egin ziteken, eta orain ben. Da. Ni, ni momentuz. Bai, ez, azkenen e, berrundabo gehi voltio kotenzionea, ba, dozein etxeetan dagoen argindarra da, eta aldi zirundararo gehi, bai, aleku ja, gutxitan, bakanetan arrautzen alda, eta, bueno, zure limitatzen dizu horrek, ez? Bai, eta gero, e, hemen baino, zertu hemen, hemen ja, hau ibiltzen dut, esan dezen, kuadra hundietan, baino, bertzaldera gatekin, bai, ibiltzen dut, kuadra txikitan, orduen, hauritzen gertzen gertatzen duk, e, badutela, e, haragiko behiak eta ardiek eta irurogu, irurogu beti duk arditeian. Orduan, irurogu eta laro behia izatean, edo behar diti, eta igual egunta metro kable bota, edo, edo bertze naz, <laughs> bertze, bertze trasenak ingan. Orduan, berreunta hogeia, hortako nien nahi nuena. Ba, bueno, onaia bete da, hemen duzuia berreunta hogei bolteoko tensionarekin martxan, eta, bueno, pixu bat azaltzeko gehiago ze, ze berezitasun gehiago ditu bueno, bere eta beretaz, bezitasuna, pues, pixetu orain ikusiko dugu bere funtzionamentua, oso, oso simplea du kuadrara eta oso simplea du jartzeko, jartzeko. Lehenengo guzein bardo gona duk, eh, hemen, hankak, hankak, hanka, hau, bi gauza dituk hemen, bazkarroa eta berestea perrategi erran dezagon, eh, hau goratzen eh, orraino, eta orain berditu hauek eken du, orain autoa tiratu hau oiet, ikusteko nola galditzen den, perrategia bakarrik, karroa ekenduta, eh? bueno, eran dezagun basiko orain laneko prest dagoela. Bai. Right. Eh? Orain hau, hau eta ireki hartu hemen at atzeko arteak eta Hau izango zen hankak lotzeko, gileko bi hankak lotzeko. Orain. Gibeleti prest dago eta aitziretik ere bai. Ja da laneko. Arron prestago laneko, hemen sartzen da. Hemendik ikusiko da hor. Eta nik hemendik esten dut, kasu etxe bat dute hemendik. Baino iriste iste aldut emandoekin ere, mandoa distantziaekin ere, ja? Yeah. Ba dire bi opzio zertaz askotan igual beia hitzen da sartzean. Ener yeah. ikustean edo zerbait ikustean edo jende bat ikustean, orden nik ekentzen auk eta mandoa distantzia batekin esten diet, hau oso simplea, oso erraixa, manejatzeko. Eta gero ja bain barnean dena, izten dago, eta ja pasatzen gara errandu zagun laneko modura, ez? Lehenengo goza, gorrateko gainuz kemengo zintxa hauek, eh? hartzen dugu beia bi zintxakin, eh? eta beia goratzen dugu. Eh? Ja hor zen, goratuik. Eh? Eta horrein, zen, hauekin hartu, hanka beso bat, eta gora. Hankekin eh? gauza berdina. Hankekin hartu, gueltan hartu, eta gauza berdina. gauza berdina. Eta duzen dugu behiak lau hankak lotuik. Eta orden azten gara lanean, azten gara edo eh, e, makina ze aldetan utzi duten aurreko behiakin. Azten gara handik lanean, handik edo urtik. Eta gaten gara zirkuluan eginez eta laixatuz. Eta behia gostatzen da, egitea, gutxi gara bera, segun ze lan duen, behi, azazkala da, lau bat minutuz, egos minutuz, ja behia kanpoan da. Yeah, yeah. Eta duguna, prestatzen du, an, orain ez ditugu hemen, baina baditu torro balengo batzuek, prestatzen du manga bat hemen, bat ateratzen da eta bertxe sartzeko. Bat espiroan da kontzen dut hemen, eta bertxe atatzen ari ikusten du ateratzen eta beraren sartzen da. Yeah. Gogoa <laughs> dutenean. Right. <laughs> Antzion, orduan, bueno, garaibateko ferratzaileek ikusiko dute ez, zango luke hau ofizio baino ofizio hau da, kapritxua ez, hola lan eraitzea guztora hitzen da batez. Bai, egirran guztora bai. Oso, orain arte izan nahi zen, ikusi eta orain honekin nahi zen duk, bueno, pues lehen egitek egin dien, hogei, e, hogeita boz behi eta akitzekin eguna, pues izorro ratuik. Eta orain egiten ditu ditu boz behi eta, bueno, gainera bukatu ditet goizik, igual eh, amaiketako, amabitako, eta oso deskantzatu gainera. Ba, bai, hori da, ez, eh, inversione bat izaten da, baina, bueno, osasuna aurrezten da, denbora aurrezten da, eta dudigabe gabe erabaki ez? Bai, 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 bai. Momentu zenpin urrik ezti batera, eta oso, oso pozik, eta, bueno, eta bat ere, nire biz, bizkerra zeo kontenteni. Ba, bai. Eta bizkerra batean buru era, bai. Bai. Bo, songi, ba, ikusten duzu, azkenean, e, eh, bueno, bazter guztietara teknologia iristen da, antxoenek ere ba, berak erabaki bikaina hartu zuen, behiak eta kaskok eta moldatzeko azkazala mozteko eta ba, teknologia bertaratzea, eta aski garbi, azaldu diguzu, ba, nola funtzionatzen duen, eta hurrengo bisitatxoa ja azienda bat egin zaudelikan lanean, behi bat egin zaudelikan, baina dugu, tegusuko du nola itzen zaren. Tegusuko dugu sistema, nola ateratzen da, eta nola hartzen da, haren atzetik. Ba, oso ongi, ba, ordura arte, ba, ondo segi, mila esker. Zuei, mila esker. Badakizue, bastango heiza eta arrantza elkarteak, ba, beraien egoitza, azpilikuetan dutela, eta nirekin orengoan, oie erjantzi dut, bertako langile bat, eta bueno, oier, azteko pixka batez zurekin e, gaien sartu aurretik, ba, bueno, e, azkeneko aldian solastu ginen pixka bat, nola arrain migratzaien jardunaldi batzuk, edo itzaldi batzuk antulatu zenituzten apri jalde hortan, aurretik egin gini gini eta zaget orain ja, nila bete batzuk pasatuta, ze balorazio egiten duzu nola joan zen eguna? Bueno, eguna ahitzen gehi joan zen, e, betzen nola ikaragarri jende pila urbilu, baina ja, bueno, interesgarra izan duzen, itzaldi atletik, bai itzaldien edukia, eta baita e, nor, bueno, nortzuk hil izien solasin. Nahi, asiratik gure helburu zen bai arrantzalin ezagutza do bersioak aditu eta baita teknikoena do biologoena do zintzilariena, azkenin batzutan hor zaten dira olako ez da eta bueno, bi ere pixko bat eman, eta helburu hori lortu zen, arrantzalik nik uste konten gelditu zirela, eta zera, e, universitatea mutdutek ziren e, zera, izlarik baita. Bai. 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 Orduan, positiboki bukatu zen eguna, baloratzen duzu e, behintzat jardunaldia, eta pixka bat gaia zaldatuaz, e, listor asiateko ninguruan, ba, bueno, anakin aspalditxotik gabiltza gaia lantzen, eta ez dakite momentuan ze, ze ikuspegi duzuen, listor asiatikoa kontorlatua dago, negu partean bat ikusten direz, ostua erortzen delikan, ba, kabia badiren edo ez, nola dago afera? Bueno, urteroko urteroko plan bat badugu, beti lan jakin batzukin diseinatu eta hortan eman dugu, bueno, lehen urtein detek, e, kabiak detektatu zen lekutan trampa jarritu gu, oain, e, bueno, maia, uda berri hasi hortan, hor mugitzen baitira, eta trampa jarriz, e, bastan guzitik, eta lan hori egina da, orduan duen trampa revisatzen egara bain berriz, eta berriz ere jartzen, eta kabi atletik, pues bueno, gero ja horten egila da udaberrik eskarra ezan dugula, eta horten nik uste horrek eragina izango dula, ez dela ikaragarrizko listor kopururik ibiliko, zo, azkain eguraldi txarrak motel duzen entzio, bueno, hortan, hortan gabiltza urteroko lanak eginez, bai, kontrol lanak, eta gero baita abisuak badirenik txebizitzatan bizitzatan, eta horrela, pues bueno, Halera, orten orain goz ez dira uniz jaso, E, orain ber, gaur bertan jaso dugu bat, baina hor etxe batin. Bine, ja, bueno, ez dire bert, e, antzinko urtik, bueno, urte bat bakarra erantzioten behar, baina antzinko urtekin alderatuz nik uste gutxiko, abisu gutxiko eman direla orain gauz Bai, eta ez egite, kabia arrautzen delikan edo abisua jasotzen duzu el delikan, zein izaten da prozedurak, kabia hortan zer egiten duzu? Bueno, lehenbiziko beti horra jantzaila zukitzeko eta bakinuzteko duzteko, etxe bizitzeko jabiari edo dena delakuri. Eta gero, pues, hemen eh, elkarteko langile den, bueno, guarda, izi, bueno, den ustake hori egur biltzen da, eta are, bueno, pozoiakin alturan arabera eta zailtasunan arabera badire teknika desberdinak, eta pues, bueno, pozoindu, edo erre, edo ikusten arabera, o orokorrin pozoiak eh, likido batekin, zera kabian sartu eta hiltzen, da, eta gero kabiak du. Eta hurrengo urtin, leku hortan bertan, eh, trampak jarri, hori da importantia. Ba, bueno, a aurten lasaio den e, gaia, alde hortatik behintzat, zuk diozuna berra aldeak ere zerresan izango du guzti honetan, eta berra behintzat kontrolatzen den listor asiatekoen bueno, mundu hori. E, Pixo bat arrantzara pasatuaz berriz ere, ba, bueno, eta arrantzale asko bada elkartean, eta horiek ba, bain, e, buru belarri arrantzan, eta beti izaten da ez, pixo bat e, denboraldia osi aurretikan, bete behar asko eskatzen dute administrazio aldetikan, arrantzale betire kexu da, eta bueno, baino, esaten aldugu, ba, sierako buma izokinak izaten dula, ez, ea noiz arrantzatuko ote den, ez, lehenbiziko izokina. Hore da, lehenbiziko noiz ateriko horri biltzen dire, eta bueno, ortean pixkot tardatu arte, baina bueno, ja, ba, berako mutiluatek aterizon, eta ordutik onat eta goita mezortzi izokin ate dire, Ba, Irulo gaita sei da, ordu noa ingoz. Bai, egila da, e, urte bat, nio gehiago izokiko purura letu zela, ordu norra aste bateko geldiune bat planifikatuzun e, planifikatu e, departamentuk, eta geldiune hori eman da, ja. Bina, bueno, orain goz, e, ustalearte, ustalia arte, arteko epio da, ta, ditu, eta oitame sortzi izokin arrantzatu dut, eta bainik iruro, iruro sei arte, bos, badire batzuk. Eta horten orain nola beharrik jakin dugu neurritako bat da, hainbertze huri eginda eta erreka gura urte xente dutela ikusita, e, a, bai, amurrean, amurrin arrantza, e, ama luzatuko dela uztailan Eta, eta bueno, pues or, arrantzalik ere izango duela denbora gehiago. Bueno, hori eriotzi gabeko arrantza makarra, peskasin muerte bezala dena. Modalidade horretan, bintzat, ama hortz egun gehiago izanen entzuzte arrantzatzeko. Right. Bai e, izokinaren kasuan kupoa ez bada betetzen, izokin kupuru arrantzetzen dena, e, pean uiz arte esan duzu dela, ustaliak, ez, e, e, du, inguru hortan, bai, gu bai, ez da, bantxe zemakiz ez dakit, bineo, lasai, ba, bueno, hondekan e, geratzen dire egunak, eta, bueno, hori da, ez, aurten euri, hainbestuko euri egin du, errekak uraz gainezka, mm. errek asko ez, bueno, pixu bat ere, e, arrantzaleak ezin, ez, du gozatu bere afizioaz. Ba, bueno, uram, ura, ura hitz ondile du denekan, bueno, pues, ez da ez da posibio ez daten, klaro. Hora bueno, da ura pixu zikin xe amarreldu denekan, bueno, modalei arabera, baina, bueno, zizar ez da haritzeko pues, pixu zikin heldu denekan, baina sobera izan gabe. Bebe. Eta, bueno, holako egunak ere egon dire, baina lokorren hainbertzeko guri jasakin, da, ezin, zanda, ezin hainbertza gozatu. Baina, bueno. Bai, e, zuen egoitza honetan, bastan goiza eta arrantza elkartaren honetan, e, ba, bueno, e, zuek ere hemen baditu zue egaztiak eta piztiak ere, ez? Ez dakit bat, e, momentuan e, zer, zer da bertan duzuena? Bueno, orain, e, orain neko gero talan gehi nahi gara, orain sortzen nahi baitire bai feisanak, bai galeperrak, Eta, bueno, antxe bertan hor txugu e, direnak, eta antxituk, hango zonaldertan. Eta, bueno, bertan feizana, gale perra, eta gero, bueno, e, untxia eta erbiak era. Eta bai. E, bat ipat, e, bueno, iten duzu hori, ez? Pixo eta ekarten e, diru sarrera batzuk ere izateko, ez? Bai, bai, bai eta gale perrak bai, erbiak ez, erbiak ez, ez da. eta ez, ere ez, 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 zakurrak entrenatzen hasteko eta horrelako horrelako gustego. Eta e, gehien bat galeperrak ta faisanak bai saltzen dira. Galeperrak gaunitz. Bai. Bai. Eta hor, bueno, batean esaten dute, bon dela, bostak eta urte edo, haunitz, saltzen zela, ez hori ere bajatu zen, mm. eta bon, ez berriz ere indartzen ari den poliki-poliki. Bueno, nik erramazala ez dut esperientzia handirik hemen, bino, bai, bueno, gale perra gaintzat, e, irten, bueno, desienteko de de irtera du, saltzen da, urte Zer, e, jendia gelditxo hartzen da, zer, zakurrak entrenatzeko eta hola. horrek bai badu solida eta faixanak ere, faixanak ja neurri hartu da eta sortzen dena orokorren saltzen da. Dei. Saldu edo bai. E. Eta bueno, guain e, pixka bat ekainuntan, eka inyuntan, ian, bukatzen deliken ja arrantza den boraldia, ez dakila bolada bat pixko deskanso, edo bueno, iztariak eta zertan hiltzen zate edo hiltzen dire. Bueno, orain e, guretzat behintzat hemen, zera granjan lan gehieneko garaia da, da bueno, animalei behira, eh? Right. bai. bai, azten dutako txitu, azten, moztu pikuk, inberde gauza de xente, eta right. orduan, hor, orain, right. dena, bai, gero eiza Sasoialetuan zintik nola iztariek, e, trebatu eta nahi izaten txuzte, galeperrak gale perrak prestatu hartu zu, eta gero eiza sasoiari behirare, bai, e, feixanak eta e, bertzeko totara saltzen dienak eta hola, horik ere prestatu, azitu eta geroan han, han soltatzeko. Baina, e, bueno, bintzat bazkideak, e, iztari ba, bueno, badute pixko deskantzatzeko tenori ere, ez pixko bat? Bai, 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 arrantzalik arrantza nahiko dira eta gero bera, izarako pues, prestatzen hasiko dira istantiko, ja, ja hasi dizkigu batzuk aleperrak eskatzen, eta bueno, ja, somatzen da urrango den boralde urbiltzen nahi dela, eta trebatu nahi nahi dira. Bai. Baila. Bo, sungi, oier jantzi gurekin izan dugu bertako eiza, bastango eiza eta arrantza elkarteko langilea. Eta, bueno, eskarrake eman zuri, berri hauek helara asteagatik eta aurrera hueltatuko gara, ea ze berri diren. Mila esker, beste bat arte. Bai, zuri, eskarrake esko. Besterik gabe agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.